Bueno, arratsaldeon, guztioi, ongi etorri. Zea Miguel de Aramburu Gipuzkoako historialarien elkartearen partetik, ematen dizuet ongi etorria. Gaur jarraipena emango diogu elkarteak Gipuzkoako historiari buruz proposatzen dituen aurtengo hitzaldi sortari. Aurrehistoriarekin hasi ginen eta antzinaroarekin jarraituko dugu. Horretarako, gurekin dago hemen Denis Álvarez Pérez Ostoa, Euko Juan de la Cierva ikerlaria, eta antzinatean, batez ere, Erromako historian aditua. Denis Álvarez gure elkarteko kidea da, eta esan dudan bezala, Erromako Republikaren garaian aditua. Euko antzinateko historian doktorea da, eta filologian klasikoan lizentziaduna ere. Bere ikerketak, gatazkak, harreman internazionalak, eta honetan diplomaziaren inguruan murgildu da. Eta batez ere, bahitu eta gerragatibuen gaiak jorratu ditu. Gaurko hitzaldian, Gipuzkoako erromatar konkistari buruz hitz egingo digu, eta batez ere, lurraldeko biztanleen erromatar administrazioan integrazio forma desberdinak tratatuko ditu. Eta besterik gabe, hitza ematen diot, mila esker. Vale. Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko hurbildu izanagatik. Eskerrik asko lehenari ere, eta Álvaro hori. Aurkezpenagatik eta, orain dela gutxi sortua den Miguel de Aramburu elkartearen jarduerak pixkanaka mantentzen gatik, eta espero dugu ala jarraitzea. Lehenak esan duen bezala, aurreko hilabetean, ez baina Oker Jose Mujikarekin aurre historiari begiratu bat eman zenioten, eta oraingoan, saltotxo bat egingo dugu erromatar garaira. Hasi aurretik, izenburuaren inguruan aipamen bat egin nahiko nuke. Egia esan, hitzaldi sorta prestatu genuenean, batez ere ni arkeologaz naizela kontutan izan da, Gipuzkoaren historiari buruzko ikuspegia erromatar garaian nondik bideratzen pentsatzen jardu nuen, eta zentzu honetan egokiena hasieratik hastea zela pentsatu nuen, ez? Hau da, horregatik izendatu du Gipuzkoa historian sartzen da. Baina inork ez dezala espero balako berrikuntzarik edo sorpresarik. Izan ere, izenburua oso deigarria iruditzen bazaizu ere, hitzaldiaren gehiengoa berri labur batzuetan oinarritzen da, eta batez ere gaur egungo Gipuzkoaren inguruko lurraldeetan ematen diren prozesuen arira etorritako ereduetan. Beste digabe. Jarraituko duen eskema oso simplea da, hiru puntutan oinarrituta, alde batetatik. Alde batetatik muga toponimiko eta geografikoa, bigarrena Erromaren etorrera. Erromaren etorrera eta azkena integrazio edo bertako biztanleek erromatar munduan edo izan dezaketen integrazio bidetako bezala armada, armadaren eredu hartuko dut. Toponimia eta geografiaren mugari dagokionez, ez da nire garaia, baina pentsatu behar dugu Gipuzkoa toponimoa antzinatean ez dela existitzen. Antzinatean ez dago Gipuzkoarik, lehen aldiz izena 1025. urtean agertzen da, San Juan de la Peña monastegiari, San Salvador de la Zabal monastegiaren donazioa egiten zaion gutun batetan. Bertan, gutunean esaten da, Senior García de Azenariz, de Gipuzkoa, izu esposa Doña Gaila. Orduan beraz, toponimoa hor agertzen zaigu. Beranduago, urte batzuk beranduxeago, berriz aipatzen da, Doña Gaila de Ipucha izeneko bat, eta pentsaliteke pertsona berdina dela. Noski ni erromatar garaia sarituko naiz, eta hemen milurte bat beranduago gaude. Beraz, ez dago beste zer. Esparru geografikoari begiratu bat ematen badiogu, argi eta garbi izan behar dugun lehengo gauza da, entitate juridiko, zein politiko gisa, Gipuzkoa ez dela existitzen. Asko jota, ez erromatar garaian, ez urrengo mendeetan ere. Geografikoki Gipuzkoa bezala ezagutzen dugun eremu hau, entzinatean erromatar idazleek izendaturiko
ba, tribu, leinu edo herri ezberdinek osatzen dute. Egia da, neurri handi batetan, bardulo edo barduliarren lurraldea dela. Baina leku batzutan, batez ere ba, Bidasoa Baiara edo Oiartzualdean, ba, baskoi lurraldetzat hartu beharko ditugu. Dena den, bueno, orokorrean Gipuzkoari buruz arituko naiz. Dena den mugak ere beti kontu sartu behar ditugu. Lehenik eta behin baditugun iturriak oso mugatuak direlako, eta horrek ba, aldaketak ekartzen ditu, idazle erromatar edo greziarrek ere garai ezberdinetan idatzi izanak batutan, ba, ikartzei batzuk bultzatu ditu esatera, bai, deskribatzen zuten garaia, idazle bakoitzaren garaia zela, eta horrek azaldu ditzazkela ba, mugen aldaketa hauek, bueno, egia esan, bueno, beti ere mugak ba, pixka bat fluktuatzen duten nolait esateko. Eta azkenik, ba, beti dago, ba, baskoien zabalkundearen, edo zabalkunde horren ba, kontua. Ea, denborarekin, baskoiek eremua zabalduko duten, dauden leinuen, leinuak menperatuz, edo leinuen izenak desagertzen diran baskoien izenen azpian, bueno, kontu guzti horiek. Ideia bat egiteko, mapa jartzen dizuet, ikusten duzuten bezala, hemen muturrean gelditzen zaigun zatitxo hau, gaur egungo Gipuzkoari dagokiona, ba, bueno, garai hartan izango litzateke ba, baskoien lurraldea. Eta gainontzekoan bueno, hartzen du ia Gipuzkoa osoa, hegoaldetik zabalagoa baldin bada ere. Bueno, gero bultatuko gara mapara berriro. Kontua da, baina eta Gipuzkoa baino lehen zertzegoen Gipuzkoan, ez? Hau da. Berriro ere, Ertaroko kronika batetara jo nahiko nuke, hau Alfontso Hirugarrenaren kronika da, 900 mendeetan idatzita dagoena. Bertako pasarte batetan, sartzen bada, Alfontso Lehenaren garaia hitz egiten duenean, 8. mendeaz, ba, esaten du, bueno, garai hartan, edo tempore, ba, populantur primorias, lebana trasmera suporta karrantza, eta esaten du, bardulia, koaenunk, apelatur gaztela, edo, bardulia, orain, gaztela, deitzen dena, edo deitzen duguna, deitua dena. Eta honek, bueno, pentsatuko duzuen bezala, tradizionalki barduliarrak Gipuzkoan balin bat zeuden, zergatik orain barduliarrak gaztelarekin parekatzen ditugu, bueno, honek historialarien artean ba, tintazko idatzi arazi du, batzuek planetatzen zuten barduloak leku saldatu zirela, akatxe izan zitekela, bueno, kontua da, nizne horretan sartuko, baina interesatzen zaitan da, toponimoak bardulo herriaren izena, barduliaren izena, handik existitzen zela 8. mendean, 900 mendetako idazti baten arabera. Bueno, pasatuko gara. Erromaren etorrera. Bueno, esan dudan bezala, orokorrean gaur egungo euskal eremua, inguru hauetako eremua, hainbat leinuk osatzen zuten. Ikertzaile batzuen arabera, bi motatako herriz edo bi motatako talde handiz osatutako lirateke. Jatorri indoeuroparrekoak, eta hauen artean bai aipatzen dira karistiarrak, autrigoiak, beroiak eta barduliarrak beraiek ere, eta guztietan horretarako oinarritzen dira ba, toponimiak utzitako arrastoetan, antroponimia eta gizarte antolakuntzaz atera dezakegun gauzetaz. Eta beste alde batetik, bertakoak izango liratekenak, eta bertakoak akotxen artean jartzen dut, ba, akitaniarrak, Pirineos iparraldera, eta baskoiak. Bertakoak akotxoen artean jartzen dut, ez ulertzeko, ba, jatorri indoeuroparrekoek, ba, nola baiteko talka egiten dutelak, edo konkista prozesua dagonik, baizik eta muga, nola baiteko muga batetan, koexistitzen dute, izan ere, bien artean, badaude, bi jatorri ezberdin hipotetiko hauetako herri hauen artean badaudelako aman komunak diren hainbat elementu. Beraz, nahasketak badaude, badago alako elkartruke kultural bat, ziurrenik denbora luzeko kontaktu batek bakarrik azaldu dezakena. Bueno. Iturriak ero jarriko dugu mapa bat hori ikusteko. Esan dudan bezala, iturriak gutxi dira, urriak eta oso partzialak.
aipatu ditzakegu idatzien artean geografoen lanak, ba Estrabón, Pomponio Mela edo Ptolomeo bezalako lanenak, Plinio bezalako naturzale edo naturalista batena edo Livio eta Floro bezalako historialarien lanak. Zoritxarrez, egile hauen lanak osorik ez iristeaz gain, kontutan hartu behar dugu aintzinateari buruz idazten duten idazle gehiengoek ez dutela lehen eskuz idazten, hau da, ez ziren hemen egon, baizik eta ba, inguru hauetan ibilitako ba, soldadu edo armadan ibilitako jendeek esandako gauzetaz edo beste egileek idatzitako idazkiak dituztela oinarritzat. Beraz, esaten duan bezala, ba, besteen ahotik jasotako berria dira eta informazioa ba, oso mugatua da. Eta noski, honek berehala ekartzen gaitu ba, topikoen kontura, izan ere lan guztiak beti da topikoz eta aurreiritziz beterik. Hau ez da hemen gertatzen, baizik eta idazle hauek beraiek ba, erromatar munduaren beste mugetan dauden herri eta idazten duten momentuan antzeko irizpideak erabiltzen dituzte. Guztia topikoak baino ez dira izango. Esan dudan bezala, herri ezberdinen arteko mugak aldakorrak dirudite egile hauen lanen arabera, baina orokorrean, zentratuko naiz guri dagokionean, barduliarrenak, ba, argi dago iparraldean kosta da, eta bi muturretan kokatuko genituzke alde batetatik Deba ibaiaren itxasoratzea gutxi gora bera, eta beste aldean Urumea eta Oiartzun ibaien urak. Esan dudan bezala, Bidasoa Baiara, kanpo geldituko litzateke. Ekialdean, Baskoiak topatzen ditugu, eta iturri erromatarren arabera, ia lerro bat egin genezake, lau puntuk osatzen duten lerro bat, puntu gorena, ba, gaur egungo Irun, edo bertan dagoen ba, Oiason edo Oiaso asentamentua izango litzateke larik. Ipar ego ardatz batetan. Eta hegoaldean, ba, interpretazio ezberdinak daude. Lehen ikusi dugun mapan, ikusi dugun nola hegoaldean, ba, gaur egungo Gipuzkoatik kat joango ginateken, eta hor ba, batzuek Kantauriar mendizerra aipatzen dute, beste batzuek Ebro ibaia, bueno, hori ez da oso zehatza. Bueno, ikusi ditugun idazle horiek, ba, geografoek, naturalista, denplinio edo historialariek, askotan ematen diguten informazio bakarra ba irizerrenda bat da. Hori, eta horretarako ba hitz ezberdinak erabiltzen dituzte zerrenda horietan. Jarriko dizkizuet, besterik gabe. Grekeraz idazten dutenek ba polis, pluralean poleis hitza erabiltzen dute eta latinez idazten dutenez ba kibitas hiria izango litzatekeena, populus, herria edo eta opidum, ba bueno, gaztelutxo edo alako gune fortifikatu bat edo deskribatuko lukeena. Adibidez, Pomponio Melak Kantauriar kostaren deskribapena egiten du, Galiziatik hasten da eta gure kostaraino egiten du, edo Ptolomeo Egipziarraren ba, geografia delakoa. Bueno, kontua da, Ptolomeo Egipziarraren lanetan, kriston dorengo bigarren mendean idazten duen idazleak, honek eskatzen du Erromatar imperio guztiko hirien nomenklator bat, zerrenda bat. Hiri hauen zarmenduen izena eskaintzen digu, mapa batetan kokatzeko moduan, eta gainera ematen ditu bere koordenatuak, bere kalkulen araberako koordenatuak. Noski, zalantzak izan genitzazke transmititu digun informazioaren zehaztasunaren inguruan. Baina batzutan kontra jarri daitezken elementuak baditugu. Eta badirudi, Ptolomeok gure inguruari buruz hitz egiten duen momentuan, ba, ematen duen informazioa nahiko zehatza dela, kriston dorengo ba, Gaio Mokonio Bero tribunoaren oroigarriaren arabera. Kriston dorengo lehen bigarren mendean idatzitako oroigarri bada, goian duzute izena, laburtuta dago, Gaio Mokonio Bero esaten du, pretorea da, egun horkatu tribunoa, eta bere lana izan zen, Baskoi eta Barduliar herrien zentzua egitea. Eta hori, argi utzi digu beko lerro.
ondo ikusten dan. Hemen Baskonun idatzita dago, hemen zaukaituta eta hemen barguro. Bueno, eta gero, bueno, goiko lerroetan, aipatzen duen zuzen ere, ba, bi zentsua egin zuela, ba, Bardulo eta hauen herri hauetan. Eta gainera, zentsu horren arabera, 23 edo 24 herri edo hiri aipatzen dira, hori goiko lerroan dago, eskubiko zenbakietan. 23a argi ikusten da, azkenean ez dakigu laugarren marratxo bat edo egongo litzateken edo ez. Pentsatu behar duzute guri betidani txikitatik erakutsi diguten sistema erromatarra lau zenbakia idazteko palito V, ez. Lau. Lau marratxo ondo idatzita dago. Beraz, hor laugarren marratxo bat egon liteke. Ideia bat egiteko, zentsua egiteak suposatzen zuena zen, hiritarren bete behar militar eta fiskalak zehaztea. Beraz, dokumentu ofizial bat da, ekintza ofizial bat da, eta neurri batetan, konfirmatuko luke beste idazleak, Ptolomeo bezalako idazleak emandako herrien zerrenda hori. Eta baina garaikideak dira. Ez da bakarrik konfirmatzen dula, baizik eta gutxi gora bera garaikideak dira. Lehen aipatzen nizuen, Oiasun goian balin badago, lehen aipatzen nuen iparrego lerroa, hau izango litzateke markatuko genuena. Buru bezala Oiasun izan da. Eta hegoaldean, esan dudan bezala, batzuek pixka bat luzatuko lukete muga, Ebroraino, beste batzuek Kantauria Armendizerra mugatzen dute, eta bar. Egia esan, hori aldatu daiteken gauza bada. Salto pitxin bat egingo dugu. Esan dezakegu, 20. mendeerdi aldetik aurrera, burututako ikerkuntzen ondorioz, inor gutxi jartzen duela dagoeneko, erromatar presentziaren pixua. Eta hemen ja hartzen ari naiz eremua pixkatera zabalean, ez bakarrik Gipuzkoaren kasua. Arkeologia eta etengabeko arkeologia berriak daude, batez arkeologiari dagokionez, eta hau zorionez pixkanaka urtero publikatzen dira. Bestalde hizkuntza laritzaren laguntza dugu, eta batez onomastikak eskaintzen dizkigun lanak. Eta noski ere, hemen, historiografiaren bilakaera eta inguruko lurraldeetan gertatutako hau ezagutzeak ere laguntza ekarri digu guri. Lehen esaten izuen, bazegolalako hizkuntzaren oinarrituta edo jatorrian oinarritutako muga edo talka bat, eta hau da hizkuntza laritza berak ere erakusten diguna, ikusten duzuten bezala, jatorri indoeuroparra hitz egiten nuenean, akitaniarrak, baskoiak hemen akitaniarrak esartzen dira, izango genituzke, eta urdinez, naiz eta indoeuroparrak izan, puntutxo gorriz azaltzen dena da talka kultural hori. Badaudela, elementu amankomunak. Berdina ikusten duzute, hemen, ilergetez eta keretani hauen artean, non naiz eta iberiar jatorrizkoak izan, badaude goiko elementuen eraginan abaritzen dena. Eta berdin esango litzateke beste kasu hauetan. Beraz, ez dago talka, esan dudan bezala, ez da talka violento bat, edo gogor bat baizik eta bi kultura edo bien arteko bizikidetza luze baten ondorioz agertzen diren kontuak. Horrokorrean, erromatarren eragina inguruan, gure inguruan aztertzeko bi ikuspegi nagusitu dira. Gehiago aspatu litezke, baina bi estremistenak nahi badezute, batzuentzat erromatartzea parametro orokorren barruan eman zen, hau da, beste eskualden ondoan, berdin, baina apur bat motelago. Hau da, ez genuke gure ingurua eta ondorioz Gipuzkoaren kasua, erromatar munduko mendebaldeko herrietatik bereizteko arrazoi berezirik izango. Hori batzuen arabera. Beste batzuentzat ordea zerbait berezia izan zen. Eremuka, lurraldez lurralde, erromatartzen diziak, baxuak diruditelako, eta bestaldea aipatu dudan, imperioan ematen den, baskoien zabaltze edo prozesu horren ondorioz. Bueno, ja pasatu gaite.
zergatik etortzen dira erromatarrak lehenengo penintxulara eta gero pixkanaka guregana. Salto egingo dute moranatzera, erromatar munduan, eta pentsatu behar dugu, ba, penintxula iberiarreran sartzeko arrazoi nagusienetako bat, Kartagoren aurkako borroka izan zela. Hauek, kartagotarrek, batez ere, lehen gerra punikoan, mediterranean zituzten hainbat lurralde galdu ondoren, kontrola galdu ondoren, zabalkundea beste bide batetara bideratu zuten, eta orduan penintxulara sartu ziren hegoaldetik. Gainera, era honetan, gerora burutuko zen gatazkan, base modura, erabiliko dute. Gainera badirudi, hirugarren menderako dagoeneko, lehen harremanak, ez barduliarrekin, baina bai, bizilagun zituzten baskoiekin, ba Kristo aurreko hirugarren mendean eman zirela. Kartago eta Roma aurrez aurre egon ziren bigarren gerra punikoan. Badirudi, imperio garaikoak diren berri batzun arabera, Anibalek Italiara eraman zituen soldaduen artean baskoiak egon izan zitezkela. Beraz, lehenik ja kartagotarrekin, punikoekin, baditugu gure ingurukoak bertan. Gu hor kokatzen gera, zirkulagun lekuan. Jarri dizuet hau pixkanaka ikusteko. Badakigu guztiok nola Erroma den gerra punikoetan garaia ateratzen dena, Erroma garaia ateratzen den momentutik, kartagotarrak Hispaniatik, penintxula iberiarretik bota egingo ditu, eta pixkanaka lurraldean zabaltze prozesu bat emango da. Hau dira, grosso modo esaten den bezala dauden lau faseak, lehen fase batetan, ingurune txuria, txuriz duguna, bigarren fase batetan orilla, hirugarrena berdea, eta ja laugarrenea, penintxula guztia konkistatzez amaitzen den momentua, gerra kantabroekin, laranjez dagona. Ikusten duzuenez, guri dagokigunean, hirugarren fase honetan murgilduko ginateke. Beste mapa batetan hobeto ikusiko dugu, eta hori da, nik Gipuzkoarantz bidea edo deitu dudana. Behin gerra punikoa bukatuta, Anibal menderatua da, kartagotarrak penintxulatik botatzen dituzte, pixkanaka erromatarren presentzia nagusitzen joango da. Eta prozesuan guregana, bide horretan, dagoen prozesuaren lehen fasea, Ebro baiaraen bidea aprobetxatzea da. Gezi gorriak erakusten duenez, prozesu hau, marra jarriko ditut, 185. garren urtean azten da, eta Katon famatuaren eskutik ematen da. Oraindik oso urrun gelditzen gera, baina pixkanaka erromatarrak hurbiltzen joango dira. Katonek hainbat kanpaina burutu zituen, ingurune horiek baketzeko. Bigarren fase batetan, pausuen azpimarragarrien adibide, agian, Grakurrizen fundazioa izango da. Grakurriz gaur egun Alfaro, Sempronio Grakok sortu zuen, Grako famatuen aitak, 169. urtean. Honen ondorioz, bertan, inguru honetan, eta inguruko esparruan, denboran zehar finkatuko den alako lotura bat esarriko da. Erroman horrerri klientela deitzen zaio, oso normala da, oso zabaldua da, eta oso erabilia da erromatarren eskutik. Lotzen, esartzen da, alako hartu eman, patroi eta kliente arteko hartu eman estu bat, badira bete behar batzuk, baina baita obligazio eta bete behar batzuk ere, eta Grakurrizen fundazioa zentzu horretan bada alako puntu aurrera bat. Aurrean dugun mapa honetan, adierazten duenez, ze hurrengo pausurako, hurrengo pausorako gora junbargera, badirudi hurrengo urtetan alako etenaldi badagoela. Honek ez du esan nahi Erromak interesa galdu duenik penintxula iberiarrean. Aitzitik zabaltze prozesua aurreko mapan ikusi dugun bezala, hegoaldean oso nabaria da. Beste hainbat esparru mendean hartzen ditu, esan dudan bezala, batez ere hegoaldean. Bestalde, Erroma garaionetan baditu beste hainbat frente irekita. Kartagorekin bukatuko du
lehen bigarren mendearen erdialdean, Afrika iparraldean, baina era berean zabaldu egingo da nabarmenki ekialderantza, Greziara, Asia Txikira eta bar. Eta bestalde, izan ditzazken etxaiak ez daude hemen, ez daude penintxulan, baizik eta ekialdean daude. Horregatik diot, ba, Ebro baiaran badagoela alako geldialdi bat. Salbuespen bakarra, badaude kanpaina, alako kanpaina militar batzuk, Kristo aurreko bigarren mendearen amaieran, baina ikusten duzuenez gugandiko zurrun gelditzen dira. Ebro baiaran, erromasar presentzia, gerra zibilien garaira arte geldirik dago. Itxaron behar dugu, berriro ere, bueno, kuadrotik kanpora gelditu zait data, itxaron behar dugu gerra zibilien garaira arte. Lehen fasea, Sertorioren aurkako gerran ematen da. Erromak Pompeio Handia bidaltzen du Sertorioren aurka, eta prozesu horretan kokatzen da hain zuzen ere, Pompaelo, beste batzuentzat Pompeiopolis, hau da, Iruña, gaur egungo Iruñaren sorrera. Pirineos iparraldera ere, 1762an, eta behin ja Sertorio kenduta dagoela, biderditik kenduta dagoela, Lugdunun konbenarun sortzen da 1762an, da gaur egungo San Bertran de Comines, Frantzian dagoena. Era honetan, erromatar gizartearen, kulturaren, bizimoduaren, ezakit, argi, faro edo bezala jokatu dezaketen, bigune berri agertzen zaizkigu. Bat egia da, Ugandik nahiko urrun, Pirineos iparraldera, baina bestea dagoeneko gaur egungo Gipuzkoaren atetan, nahi baduzute. Beste behin ere, Pirineos hegoaldera, ba, erromaren ekintzek lasaialdi bat hartzen dute, denbora batez, baina bitartean, denodakigun bezala, Julio Cesare Galia konkistatzen ditu. Galia konkistatzen ditu, kristaurreko 49, 51 urtean bitartean, eta kampaina horietako batetan, 56, bere aginduetara dagon Krasok, Akitania, konkistatu zuen. Beraz, pixkanaka mapa ikusten baduzute, da pixkanaka izten di joan pintza bat. Dagoeneko, esan dezagun, Pirineos iparralde guztia konkistat, bueno, azpian dagoela, eta behan gertatzez, behan, oraingoz ba, hor gelditzen gara. Egia da dena den, Akitaniaren konkista, ba, Cesarren garaian burutzen bada ere, baketze prozesua, Kristo aurreko 30. urtera arte, luzatzen dela. Badira beste espedizio batzuk, eta bar. Bueno, Kristo aurreko, bueno, penintxularen iparraldea, iparraldearen kontrola, eta ja, guri dagokigun esparroaren kontrola, Augustoren garaian burutzen da. Kantabriar gerrak, gugandik, Kantabria, Asturiar, part horretan ematen direnak, horiekin bukatzen da penintxularen konkista, dagoeneko aurreko fase batetan Gipuzkoa izango litzateken, eta Bizkaia entzatia hartuta dago. Egia da, gugandik Kantabriar gerra hauek ikusi aurreko mapan ikusi dugun, zati laranja hori, gugandik mendebaldera gertatzen direla, baina pentsatu behar duguna da, gerra horiek bertan burutzen diren bitartean, gure ingurunean erromatarren presentzia sendotu eta nabarmendu egin zela. Erromak bere presentzia handitzearekin batera, jaso liteken eragina edo influentzia ere bidertu egin zen ziurrenik. Kontestu honetan ere, erromatar gerra aparatuaren sendotzea eman behar da nahita nahi ez. Kantabriar gerrateetan ez da lurrezko gerra bakarrik, itxasoz ekintzak burutzen dira, eta horregatik erromatarren presentzia dagoeneko ez dugu bakarrik orain arte bezala hegoaldetik datorren gezi baten bidez jasonko, baizik eta iparaldetik ere. Eta honek ere karriko du bigarren gauza bat, suposatu behar dugu armada hauek behintzat lurrez mugitzeko azpiero egituren garapen bat eman behar dugula, eta zergatik ez badirudi garai honetan hasten direla lehen galtzadak ezartzen. Lehen aipatu dan gerra zibilen beste mapa bat ekartzen dizuet, pixka bat nire ustez optimistegia da, baina berriro ere hor dugu gure kontrola, eta ikusi dugun aurrera pausoa, Ebro baiaratik gora, pixkanaka, eta gero Akitaniatik berantza.
Cesarren konkista, berriro ere mendugu Akitaniako konkista, eta berriro ere non hartzen gaitungu, eta behan dugu orain arte Erromatar Zabalkundearen emuga izango litzateke. Beraz, hori ikusten da argita garen, nik esaten dudan, nolabait, pixkanaka, zokoratze hori. Eta ze esan behar dut, ematen du askotan Asterixen, Asterixen ez dago larmorikan baizik eta hemen, pixkanaka, Asterixen herriaren antzera gertatzen zen. Bueno, azkin ekintza, hau da. Hogeita hemezortzi hamabost bitartean, aipatu dudan, Kantabriar Gerrak, ikusten duzuen ez dagoeneko Erromatar mendean kokatzen dugu lurralde guztia, baina pentsatu behar dugu hemendik bat tropek zehar egingo luketela. Eta horregatik, gerra aparatua sendotzeko galtzadak, ziurrenik jarriko lituzke, eta pentsatzen dugu bai, garai hontan direla balen galtzaden azalpena. Bueno, eta honekin, bigarren zatia, horrela, esan dezagun iritsiko lirateke onera Erromatarrak, eta orain, azken gauza bat nahi baduzute, Augustoren garaian, behin ja penintxula guztia kontrolatuta dagoela, berrantolaketa administratiboa egiten da, Erromatarrerara, noski, ez dira kontutan hartzen aurreko herriak eta bar, eta konbentuz direlakoak ezartzen dira. Eta ikusten duzuen ez, gure ingurua, provintzia Tarrakonen zaren barruan dago, eta Kluniako eta Zaragozako konbentu zen artean. Gaur egun, nik uste muga hau pixka bat mugitu beharko genukela, ez gogoratzen autorea zein da, demostratu zen, konbentuz guztiek itxasora irten bide bat daukatela, eta pitin bat mugitu batzuen, baina gure esparrua betikoa da. Bueno, honekin itxiko nuke pixka bat bigarren fase hori eta pasako naiz esan dudan integraziorako bide horietako batetara, armadara. Bale, agian izan daiteke armada batez ere gerura usten ditun aztarnei esker eta barba izan dezakegun biderik errezenatoko bat. Pentsatu behar duzute Erromatar boterearen adierazlea nagusiena dela armada, inor gutxi menperatu zuena, eta menperatu gabez, legio horiek ekarpena nolakoa izan zen, hori da ikusi nahi dudana. Horretarako gauza bat azaldu behar dugu, eta hori da izenburu bezala duzuten kontzeptu hori, auxilia direlakoak, auxiliak dira unitate laguntzaileak. Pentsatu behar duguna da, Erromak oso garai goiztiarretik unitate indigenak gehitu zituela bere armadara. Bere legio famatuen osagarri modura jardungo dute, eta horiek auxiliak dira. Eta pentsatzen dugu, tropa laguntza joan bilketak, emaitza bikoitzak edo ekarri ditzazkela. Alde batetik plazaratu da, ustezko, esan dizuet, topikoz betetako herriak direla, baina bueno, zergatik ez, grina borrokalari hori, irten bide bat ematez aio, hau da, armadan sartzen zera, eta orduan borrokara joango zera, baina era berean, akulturazio edo Erromatartze bide bat da. Azken finean, herri indigena horiek, Erromatar sistema baten barruan sartzen ari dira, Erromatar erara borrokatuko dute, beraien bere izgarriekin, baina, ala, arituko dira. Gure hurbileko lurraldetara begiratzen badugu, lehen aipatu dugun, zertorioen gerraten kontestuan, Kristo aurreko 80. urtean, gutxi gora berako katzeko, badakigu dagoeneko Autrigoi eta Beroiek, gure hegoaldean eta mendebaldean zeuden herriek, Pompei hori laguntza eskatu zietela, adibidez. Autrigoiak ikaraturik zeudelako. Pentsatu behar dugu, zertorioa hon ordan. Zertorio zen, nahiz eta jatorri apalekoa izan, familia nobleziarekin lotura zuen, bere osaba Mario, konsul famatua zelako. Eta hain zuzen ere, Mario izango da, Errepublika amaieran armadaren iraultza edo berrikuntza asko sartuko dituen general handi bat. Kontua da, Errepublika amaieran, imperio hasieran, Erromatar armadak aldaketak izaten ditu,
eta horiek izaten dira, ba, indigenak sartzea. Eta horretarako, izen indigena zuten unitate laguntzaileak gehitzen dira armadara. Hau da, soldadu berri hauen errekrutatzea ez da erromatar legioen soldaduekin batera egiten, baizik eta ondoan dauden beste gorpu militar batzuetan, indigenez osatutariko gorpu batzuetan, eta izen indigena mantentzen duten gorpu militar batzuetan. Eta badirudi, balen errekrutatzeak dagoeneko Augustoren garaian egiten direla. Bueno, berriro ere, nola ez, horretarako primerazkoak dira, ba, izango genituzke, nuski, hilea moztuta, ziurrenik, ba, jatorrizko indigena horiek erromatar erara sartuta. Bueno, beste irudi hau ekarri dut, gerora gogoratzeko, eta batzutan, ba, bueno, Hollywoodek batzutan gauzak ondo egiten ditu, bestetan ez, baina Arturoren azkeneko pelikula ikusi duzutenek, sarma eta zalduteriaren inguruan jarduten dutenean, hain zuzen ere horretaz ari dira. Sarmatak dira, bueno, Danubio ziparraldera zeuden herrialde batzuek, eta zalditeria famatua izategatik errekrutatu zituzten eta eraman zituzten Britaniara. Eta Britanian aritu ziren, handauden arresiez iparraldera, ba, borrokan, imperioaren alde borrokan. Guk ikusiko dugun antzeko zerbait da. Bueno, Hispaniaren kasuan, unitate indigena hauek, badirudi, ba, Kantabriar gerren ondorioz penintxulan aurkiten ziren legioen kontestuan ematen direla, esan dudan bezala, beraien bereizgarriak mantentzen dituzte, eta gainera, zalditeria ona daukaten, herriak dira. Hauek, herri hauek batez ere, azken mapan ikusi dugun probintzia Tarraconensean ematen, aurkitzen ziren. Kopuru zitzegin nahi baduzute, bueno, hogei garren mende hasieran estimazio bat egin zuen ikertzaile batek, eta aipatzen du, ba, errekrutatu zirela 11 alae, bueno, latinezko hitza, 500 edo 1000 zaldunez osaturiko gorpu militar bat, beraz, kalkulatu kopurua zenbaterainokoa den, dekuri baten aginduetara, eta 30 unitate txikiagoz osaturiko turmae, unitate txikitan banatuta. Eta bestalde ere, 49 kohorten izena aipatzen zuen, eta kohorte bakoitza, ideia egiteko, 180 infanteria edo oinezko soldaduz osatuta. Eta jatorria anitza. Zorionez, bai iturridatziek, bai epigrafiak, hainbat eta hainbat izen ematen dituze, eta bueno, hemen batzu jarri dizkizuet, ba, Asturen kohorteak daude, Kantabriarrenak, Zeltiberiarrenak, Galaikoenak, Karistiarrenak, Lusitaniarrenak, eta guri, interesatzen zaigun bezala, Barduloenak ere, badaude. Bueno. Augustoren garaian, kokatzeko gutxi gora bera, soldaduen aukerak eta egindako lurraldearen izena zeramaten, gure kasuan Bardulena. Soldadu errekrutatu berriak diren soldadu hauek, peregriniak dira, hau da, peregrin esan nahi du, hiritarrak ez direla. Ez dute eskubiderik. Eta Gipuzkoaren kasuan, badago kohors prima fida bardulorun kibion romanurun delakoa. Hau da, lehen kortea, iritar erromatar barduloen, lehen kortea. Eta uno, fida da, adjetibo bat. Fidela, esan nahi duena. Beraz, hor dugu txertatuta berriro barduloen izena. Iturri nagusia kasu honetan epigrafia da, Barduloen kasuan. Lehen berria, kohorte honen inguruko lehen berria, fijatu zaitezte, Britanian topatzen dugu eta Kristo ondorengo 98. Eta nik esan dut, orain bertan, lehen errekrutatzeak Augustoren garaian egiten direla. Beraz, ia 70, 100 urte lehenago. Eta ikusi dugun bezala, hauek sarma eta famatu horiek bezala, Britaniara bidaltzen dituzte. Noiz sortzen da? Ba, ez dakigu. Noiz sortzen da kohortea? Ez dakigu. Batzuk esaten dute Klaudioren garaian sortu zitekela, Kristo ondorengo 41, 44 urte nepe horietan.
beste batzuek behin eta berriz aipatu dudan Kantabriar gerrateen kontestu horretan, batzuek zehatzago izateko 24-22 urteak aipatzen dituzte, izan ere urte horretarako badaukagu beste kohorte baten izena, Korros Karietum et Beniasum, eta Karietum edo Karietes hauek karistiarrekin alderatu dituzte, eta orduan hipotesia da zergatik ez, ba karistiarrak armadan enrolatu balin badira gai honetan, zergatik ez barduliarrak ere, eta bueno, gero gorputza, gorpu militarra hau erabili. Bueno, ia esan ez dakigu. Ez dakigu. Eta pentsalitek eraberean, beste, izen bereko beste kohorte bat existitu zela, izan ere dauden berri guztietan beti kohors bat izena jartzen du, kohors prima. Eta beste bat ez balego, ez litzateke normala izango zenbakia egotea. Kohors fida bardulorum eta nahikoa da. Hori bai, ez dago inolako berri. Ez dakigu ezer, hau beste hipotesi bat baino ez da. Latinezko hitz gutxi batzuk baino ez ditu zertuko. Bi motatako unitate laguntzaile hauetan, bi motatako eraketak izan daitezke. Eta gure kasuan biak jasaten ditu edo biak pasaten ditu gureko barduloen kohorteak. Jatorrian kinguagenaria delakoa deitzen da, hau da, eta horrek esan nahi du, prefektu baten aginduan zegoela, zalditerian 120 gizon zituela eta infanterian 180. 100 gizon horiek, balena ipatu dudan, unitate txiki horietan banatuta. Bigarren mendearen hasieran, kristondorengo bigarren mendearen hasieran, aldatu zaio izena, eta epigrafeetan miliaria bezala agertzen zaigu. Eta horrek suposatzen duena da, aldaketa bat, kategoriaz, nahi baduzute, pixka bat igo egin dela. Dagoeneko ez da prefektu bat zuzendaria, baizik eta tribuno bat, eta ikusten duzuten ez ere kopurua ia bidertu egin da. Zalditerian, erabat, 240 gizon, eta infanterian 800. Zalditerian, banaketa berdina, 30 zaldunezko tartetxoak. Bueno, noiz egiten den aldaketa hori ez dakigu. Beti ere, berri zaharrena 105-koa da, epigrafe bati esker, beraz, beti hortik atzera joko beharko genuke, baina ez gehiegi. Bueno, ulertzeko, errekrutatzean, 25 urtetako kontratua sinatzen da, eta noski, duela ia 2000 urtetako, duela 2000 urtetako armada batetan, horreri batetan, eta gainera, zegoen bizi esperantza kontutan izan da, pentsatu behar duzute 25 urtetako zerbitzua, ez duela oso jende askok beteko. Eta horrek suposatzen duena da, soldaduen berriztea. Izan ere, kohortearen izena, Kristo ondorengo 3. mendean oraindik existitzen da. Beraz, berriztu behar dira, denborak ala eskatzen duelako. Ziurrenik, lehen momentuetan, lehen etapetan, hurbiltasun geografikoa eta etnikoa irizpide izango lirateke, beraz, hipotesi bezala, Kantabriar gerretan parte hartzen badute, eta bajak balin badaude, logikoa izango litzateke, berriro ere, barduloen artetik, soldaduak edo beteko luken jende hartzea. Denborarekin ordea, tokian tokiko jende hartuko lukete, izan ere, ez dira etorriko berriro onera Britaniako armada bat osatzeko. Bertako jende hartuko dute, eta, bueno, badaude hainbat epigrafe, non barduloen kohorteko pertsonek esaten dute Britaniar jatorrikoa direla. Baina, izena da, mantentzen dana. Bueno, izenaren osagaiak, lehen zatia ikusi dugu, kohortea, lehena eta barduloena. Bigarren, bueno, amaierako partea, Kibium Romanorum horrek zer esan nahi du? Bueno, esan dudan bezala, soldaduak hartzen dituztenean, peregriniak dira, hau da, ez dute hiritartasuna, ez dute eskubiderik. Baina, erromatarrak oso abilak ziren, oso burua oso ondo jarrita zuten, eta askotan, sariak alako incentiboa badaude, eta, bueno, portaera heroiko baten ondorioz, sari gisa, hiritartasuna eskuratu zezaketen soldaduek. Eta hori da, hain zuzen ere, kasu honetan duguna. Kohorte honetako soldaduek ekintza batetan parte hartu zuten, ez dakigu noiz, planteatzen da 69, 70, kristondorengo 70 inguruan izan zitekeela, eta sari gisa, portaera horren sari gisa, hiritartasuna eman zitzaion. Hiritartasuna eman zitzaien, portaera heroiko hori
izan zuten soldaduei. Eta izena, kohortearen izenean fusilizatu egiten da. Hau da, hogei urte beranduago soldadu berriak gehitzen direnean, soldadu horiek jarraitzen dute peregriniak izaten. Horiek ez dute hiritartasuna eskubidea. Hiritartasuna bakarrik kohortearen izenean fosilizatzen da. Eta bueno, ikusten dit bi adibide baino ez dizkizut jarri, baina oso ugariak dira eredua zabala dalako. Ba hor duzue, kohortz hispanoruneko itata, eta behan baskoiena. Kohortz hispana baskonuk ibion romanorun, berdina. Kaso hauetan ere, momentu puntual batetan, alako ekintza heroiko bat burutuko zuen kohorteak, eta trukean, eskaintzen zaio saria. Bueno, esan dizuen bezala, ez dakigu zehazki noiz. Pentsatu barra dago data horretan, 1969 oso urte gora beratxoa da Erroman, 4 emperadoren urtea da, gerra zibil batetan sartuta daude, pentsatzen da ere, Rin ibaiaren inguruan burututako akzioren bat izan ziteken, bueno, ez dakigu, argi dagoena da, Britaniara iristen direnerako dagoeneko izena barruan beraiekin dara matela. Bueno, falta zait, azkena. Beste eredu batzuek, hau da, hain zuzen ere, guk duguna da fosilizatuta izena, baina ez daukagu horren agiria, beste kasu batzuetan agiria badago, eta hau da, hemen duzuten agiri horietako bat. Aipatzen dira, hemen, arbakorun kibin romanorun, kortearen izena goian egongo litzateke, beste balda, eta behan, berdez duzuten beste zatian, ba esaten du, hori, matezaiela, zere matezaie. Beraiek eta Ipsis eta Libris, eta posterizkue, ondorengoei, beraien ondorengoei, posterizkue horun, kibitaten, hau da, hiritartasuna. Eta konubion da ezkontzeko eskubidea. Baina hau izango litzateke alako diploma ofizial bat. Hau da beste bat. Eta beko kasuan berdina. Beko kartuan esaten da honesta misione. Indakoa batik eta mendu zute bestan bezala Ipsis, Liberis, eta jarraituko lukez ikusten duzuan ez dago bukatuta. Eta hemen daude hainbat kohorten izenak, baina karri du beste hau beste hemen daudelako bigarren kantabrorun, hirugarren kalaekorun, galiziakoa, kalaekorun, eta hemen brakara augusta norun. Brakara augusta da gaur egungo Braga, Portugalgo Braga. Izen gehiago daude, baina ez ditut jarriko. Zergatik Britaniara? Hau da, zer egiten du kohortea Britanian? Lehen esan dizudan bezala, Erromatar legioa, batez ere oinezko legioa da, indarra lurrezkoa da, eta askotan errekrutatzen dituzte alako unitateak zalditeriagatik. Eta hau da gertatzen dena kasu honetan ere. Zalditeriaren indarra, eta epigrafeek esaten digute, Adrianoren harresiaren iparraldera destinaturik zeudela. Aduzute, iparraldeko destinatu. Eta era berean, badakigu bigarren menderdi aldera, ez dakit egontzaten Eskozia, baina ikusi badituzue noizbait irudiak, itxi egiten du alde batetik bestera harresiak, eta tarteka bazituen alako fuerte txikitxoak edo gotorlekuak. Eta badakigu bigarren menderdi aldera kohortea banatuta egon zala. Banaketa horiei bexilatio deiten zaie, eta bi unitatetan egon zan. Bi fuerte ezberdinetan, epe labur batez, gero berriro elkartzeko. Jatorria ez dakigun bezala, amaierari buruz ere ez dakigu ezer. Izan ere, laugarren mendean notitia dignitatu nire izeneko dokumentu bat badaukagu. Dokumentu horretan, imperioan zehar, sakabanaturi dauden armaden kokapena deskribatzen da, eta bardulen kohortea ez da gertzen. Bardulen kohortea ez da gertzen, beraz ez dakigu desagertu dan, edo beste kohorte batek, edo beste unitate militar batek bere baitan hartu duen, eta integratu egin dan.
hau da ba neutrite horren ba reprodukzioaren beste gauza bat. Bueno, parentesi bat, amaitu baino lehen. Behar badan ez beti irakurriko dezute, naiz eta gaur egun nik uste dut erabat gaindituta eta bueno, erabat baztertuta dagoen gauza baden. Ba, Kristo aurreko lehenengo mendean dauden gerrate zibiletan, Erroman dauden Mario eta Silaren arteko gerrate zibiletan, ba Plutarkoren berri bat dago. Eta Plutarko idazle greziarrak, idazten du Kristo ondorengo bigarren mendean, Plutarkok esaten du Mario bat zituela bizkartzain edo sikario batzuek edo horrela. Hitza grekeraz jarri dizuet, naiz eta gero transkribapena dagon, akusatiboan dago, bueno, berdin da. Eta hor bardua joiz jartzen duen lekuan, hola bardua joi, batzuek bardieo idazten dute, denbora luzez, hori garen mender dirarte edo, askok ikusi zuten bertan barduloen lehen referentzia. Egia da, bueno, urbiltasu, urbilketa bat badagoela idazkeran. Baina, honek arazo asko ekartzen ditu, besteaz beste, hau larogeita zazpigarren, Kristo aurreko larogeita zazpiko berri bada, eta horrek suposatuko luke bardulei buruzko referentzia, bai hirurogeita hamabost urte atzeratzea. Eta hori zalantzazkoa da. Bueno, zalantzazko ez hori ezinezkoa da, eta gaur egun baztertzen da, eta pentsatzen da gehiago, ba, Mariok konkistatu zituen, bueno, menderatu zituen, ba, herri germaniarren, germaniarretatik eta eratorritako norbait izango litzatekeela. Gainera, larogeita zazpikoa balin balitz, ba, Erroman, bueno, Italian ematen den, ba, aliatuen gerra edo belun sokiale delakoaren garaikide izango litzateke, eta kuriositatez, garaion hartan bertan, alako herri, edo, bueno, alako soldadu indigena batzuei, hain zuzen ere eman zitzaien erromatar hiritartasuna, eta hori da, asko lipizenoko brontzea deitzen dana, lehen ikusi dugun turma, alako zalditeria gorpu bati, zalduie gaur egungo Zaragozako provintzian dagoen, ba, esarmendu batetako jatorrizko, alako zalditeria bateri, ematen zaio, ba, borrokan Erromaren alde, fidel, aritu izanagatik, hor goian ikusten duzu, virtutis causa, eta bean errepikatzen da, Pompeio horren, no? Aitak ematen dira hiritartasuna, eta, bueno, hemen besterik gabe dituzue, jarrikutik gezi guztiak, ba, turma salbitana, eta daude herri jatorrizko, indigene. Bagaren zizkartzen hemen, liberzez, eta, bueno, herri ez berdinak, baina badago parekotasun bat. Dena den, badiot, honek erakusten duena da, praktikau normala zala, beraz, ez dala, excepzio bat, baina esaten dudan berri hau gaur egun baztertuta dago. Horregatik diot parentesi bat egin dudala, beste digabe. Bueno, amaitzeko. Armadan parte hartzaren garrantzia, basan dizuet, lehena hiritartasuna. Eta hiritartasuna, oinordekoei usten zaie, heredatu egiten da. Eta hor, beste gauza bat, 25 urtez, armadan, ibili ondoren, bizirauten duenak, bueltatu nahi badu bere herri aldera, aukera badu, ba, Erroma tartutako pertsona bat, da bueltatzen dana. 25 urtez, mundua ikusi duen pertsona bat da, beste ideia batzuekin, beste planteamentuekin, beraz, Erromak jarri du bere aldeko norbait. Egia da, gertaliteke kontrakoa, gertaliteke ondo eta fidel aritu izanagatik, sari bezala, individualki Erromak kolonietan edo lurraldetan lurzati bat edo ematea, eta orduan ez dira onara bueltatzen, baizik eta Britanian gelditzen dira, edo imperioko beste eremu batzuetara joaten dira. Eta bueno, berriro ere, Asteriz ekartzen dut, hor dituzue, bueno, mugitu zaita argazkia. Berago egon barko litzateke. Ba, hor dituzue alako diploma horiek, non, basari bezala eta fidel aritu izanagatik lurrak ematen dizkieten soldaduei. Azkenik, aurten, 2014an, Augustoren eriotzaren 2000-garren urte hurrena betetzen da, leku guztietan ikusiko dituzue publikazioak, kongresuak, eta esan nahi nuke, 2000 urte beranduago, hainbat aspektutan, baina Gipuzkoaren kasuan berezikin, baduzute,
Romak bete-betean jarraitzen du gure artean. Izan ere hartzen badezute programa. Hemen baduzute aldundiaren armarria, baina armarria hau da eskematikoa da. Ibaia eta hiru zuhaitzen eskema. Jatorrizko Gipuzkoaren armarria etzen hori. Gaur egun aldatu da. Aspaldikoa reprodukzio baduzute hemen, belateko kainoiak, hori transizioan kendu ziren, badaude hiru zuhaitzak, ez dakigu erregea zein dan, 15. mendiko errege bat, pentsatzen da errikela 4. edo izan daitekela, baina niri goikoa gustatzen zait. Eta hori ikusten duzute, nola 2000 urte beranduago, Gipuzkoaren lemak jarraitzen duen izaten fidelizima bardulia, nunkoan superata, eta horrek esan nahi du, bardulia fidela sekula garaitua izan estana. Eta niri pena ematen dit, eskematiko izan arren, bastosko erregeak kendu badituzte. Eskerrik asko, besteria. Beste zer. Mila esker. Galderarik. Bardulearena edo... Bardulearena. Informazioaren gehiengoa bertako da. Pentsatzen da, esan dizu emezela, pasazala rin ingurutik. Baina epigrafeak denak dira benagoian daude. Guztiak. Bai. Besteak suposatzen da. Suposatzen da bidean. Azkenia, aztu zaidan zati bat... Kortearen izenan fida, itza, ez dut esan, fida da fidela, da goitizen bat, eta pentsatzen da, fidel izena, ziurrenik, edo emperadoren artean, egondako gerra zibiletan, emperadore baten alde fidel izenagatik, gehitu zitzaiola, orduan, agian, garai horretan oraindik ez zuen Britaniara iritsita, ez dakit, baina epigrafia dena goikoa da. Horregatik dio, nahiz eta berri ustez, hemendik sortuak diran, rekorrido oso luzea izango zuten eta geroan handez agertu zen. Besterik. Bai, lasai. Ez nekien. Bale. Ez da entzuten, hau, bai. Ez, galdetu behar nizun, nola lortu daiteke orduan hainbeste denbora pasata ez dakitzuk aukera izango zuen erantzuteko. Baina nola helik gero erdi aroan izen hori fosilizatua geratzia, hau da, bardulia, eta aplikatzea adibidez gaztelaren inguruetara. Hori ertaroko, norbaitik galdetu behar. Ni harritzen nagoena da... nola bat batean, kroniketan izena jarraitzen duen existitzen. Bueno, a ber, ez da hirugarren mendean desagertzen. Idazioren kronikan, 5. mendean, oraindik bardulia hitza jarraitzen da. Aipa, badago berri bat, ez dakit nondokadan. Bai, 1456, Idaziok esaten du, Kantabria eta Bardulearen kosta, piratek edo, zakuratu zutela. Eruloek edo, bai. Bai, hori da, hor dun, izena jarraipena badauka. Eta, kosta esaten duenean, pentsatu behar du gaurindik bardulia, kostara ino iristen zela. Kontua da, hori segertatzen den berri horrekin. Ez dakit. Batez hori bardulia orain gaztela ditzen dugun. Ez dakit. Eta harritzen hauna da, ez hori bakari, eta nondik eroatetzen den batean Gipuzkoa. Aldaira zarrenean, baina nola ematen den transizio hori. Zer nik behintzat ez de topatu inon. Ez, askotan gertatzen da, toponimoiek berreskuratzen direla antzinatasuna frogatzeko. Ez du esan nahi antzinateko bardulea bera adeni. Osa, nolabaiteko simboloa da, ez? Bai, hori bai. Eta frogatu nahi denean lurraldeak antzinako existentzia izan dula, orduan
bilatzen dituzte izenak, Baskoniarekin gertatuko den bezala, mugikorra izango dela toponimoa, eta orduan bere ganatzen dute, batez ere frogatzeko erromatarrekin existentzia bat izan dutela, besterik gabe. Erabilgarritasun bat ematen zaio izenari. Baina historiarekin batzutan ez du zer ikusirik. Bakarrik momentuzko beharrak dira. Besterik? Ez dakit galdera pertinentea den. Baskoien herrialdean euskara hitz egiten baldin bazen, Bardulian zer hitz egiten zen? Galdera ona. A ber, hasieran ikusi dugun mapan ikusten den bezala, tio, badirudi jatorriz indoeuropar izango litzateke lehen ingurua, baina influentzia bertan dago, orduan agian ulertuko lirateke ez dakit. Hizkuntzalaritzako gai mugarritaren joan nahi saiatzen. Ez nuke jakingo erantzuten, ez dakit. Eta hizkuntzarekin jarraituz, Koldo Mitxelenak esaten zuen, erromatartzeak edo latintzeak, alegia, beste modu batera esan da, lurralde hau behintzat Pirineo aldea hau behartsua zela eta orduan erromatarra hitziz ez zitzaiela askorik inporta. Horregatik salbatu ginela. Alegia euskara horregatik atera zela bizirik edo olako zerbait mantentzen zuen. Orain geroztik azken urteetan egin diren aurkikundeak batez ere Irun aldean eta bar. Orduan orain zer esan daiteke horri buruz? Alegia erromatartze hori hemen bertan Gipuzkoan bertan gertatu baldin bazen. Bueno, azken finean ikusi dugun bezala pixkanaka ematen den hurbilketa bada. Eta hemen gertatzen diren erromatar indizeak agian bajuak izan daitezke beste batzuekin parekatuz, baina egia da arkeologiak ere egundik egunera gero eta gehiago ematen duela. Eta agian barrualdera begiratuta ez da inbeste gertuko, baina kostan ia herri guztietan beti dago kasko bat edo lekuren bat non erromatar aztarnak atera diren. Irungo kasu agian beste horien parekoan pixka bat zabalago izan daiteke. Ez dakit horrek ze puntutaraino hizkuntzarekin lotura daukan. Ez banago ere euskararen kontuan askotan ere, bueno, uste Joakinek esatezula, pixka bat Pirineo ziparralderako kontu bat izan zitekeela denborarekin hegoalderan sartu zena. Orduan ba zentzorretan erromatartzea eman zan zalantzari gabe. Ez da emango Meridan dagoen erromatartze indize berdina. Baldintzak ez dira berdinak, ingurunea ez da berdina. Eta agian erromatar beraien interesak ere ez dira berdina, baina arditurritu omeatzeak ere hor daude, galtza den arrastoak ere badaude, eta bueno, nik dio dan bezala, hombre, ez dut uste aurkituko dugunik anfiteatro hori Gipuzkoa gozoan, baina bueno, aurkituko dira beste motatako gauzak, espero dut, edo pentsatzen dut, bintzat. Besterik ez badago. Bakarrik gogoratzea urrengo hitzaldea Josu Kurielena izango dala, Gipuzkoako parrokiak Erdiaroan. Usteet izango da. Martxoaren 25ean. Bai. Mila esker. Mila esker. Eskerrik asko.